Hasingo gea beraz, arratsalde guztioi eta ongi etorri gaurko ekitaldi honetara. Poza ematen du, ezta? Horrelako lagun taldetxoa bilduta ikustea, tarte atsegin bat pasatzeko esperantzaz gatoz, denok ere, denok parte hartuko dugun esperantzan ere bai, beraz, hemen gaituzue, gutako batzuk alde honetan, baino beste asko zaudete hor, ea guztion artean sukaldelan politxamar bat ontzen dugun, bai? Goazen hasierara, 2016 urtea, denok ondo dakigun bezala, Donostiak kultur hiriburu lan hartuko den urtea izango da, 2 urte besterik ez da falta horretarako, eta horren harira milaka ekitaldi antolatu dituzte, garatzen hasiak dira, eta bar. Horietako bat oso berezia, 2016ko ekainaren 21koa izango da, ziurrenik prentsan irakurriko zenuen gaur goizean, nola uda gau bateko ametsa antzestuko den euskeraz Donostian. Lehen aldiz, egun horretan, eta hortik aurrera ere, egunero antzezpen bat egiteko asmoa dago. Aldala, euskera, gaztelania, ingelesa, hizkuntza ezberdinak erabiliz, eta abar. Itzulpena, euskararako itzulpena, nola ez, Juan Gartzia jaunak egin du, eta gidoi egokitzapena Patxo Telleriari egitea egokituko zaio, bai? Beraz, baditugu horrela funtsezko 3 osagai, alde batetik William Shakespearen lana bera, bestaldetik euskararako itzulpen bat, itzulpen on bat, denok espero dugun bezala, eta 3. Tajuzko antzezpenerako egokitzapen bat ere bai. Baina gauza ez da horretan geratuko, itzulpena prest dago, baino ez ditugu gauzak horretan utzi nahi, horrezaz gain, nolabait lan hori partekatu nahi dugu, gizarteratu egin nahi dugu, eztabaida ere sortu nahi dugu, horren inguruan, eta aldala, testu hori aberatztu baldin baditeke ere, tira, beste zerbait litzateke. Eta hor dator, Donostia 2016 fundazioaren eta eizieren arteko lankidetza. Horretarako jarri dira 2 erakunde horiek lanean. Bien artean, aurtengo udazkenarako jada 4 ekitaldi antolatu dituzte, eta nola ez, gaurko hau da, lehenbizikoa. Ezin zuen beste inola izan, ezta? Lehenbizikoak hemen itzultzaile etxe honetan, itzulpen eta interpretazio ikasketak egiten diren etxe honetan izan behar zuen lehenbiziko horrek. Baina gaian pixka bat sartzeko esperantzarekin, galdera bana botako diet hemen bildu diren maikide hauei. Galdera txoroa, baina nonbaitetik hasi behar, eta Larraitzi galdetu nahi nioke lehenbizi, Larraitz Aritz Navarretari. Itzultzailea sukaldean, edo itzul sukalde, edo horrelako zerbait deitu diogu ekitaldi honi, eta nire galdera argia da. Itzultzaileo zer gara ba, saltxero hutsak? Ia, arratsaldean guztioi. Bai, itzultzaileak besteak beste, ni neu ez naiz itzultzailea, hasteko. Baina errespetu handia diot itzulpenari, gauza asko batik. Eta itzultzaileak, bai, saltxeroak izaten dira, orokorrean, eta gainera aukera ematen dute ez da testu bat berriz irakurtzeko, berri irakurketak egiteko, zer esanik ez kasu honetan gure hizkuntzara ekartzeko, eta bai, gainera iruditzen zait, osagai asko osatzen dutela itzulpen on bat. Eta orduan, zentzu horretan ere, bai, saltxeroak izaloidea itzultzaileak ala iruditzen zait, bai. Horregatik galdetu dizut zuri. Itzultzailea etzanez, saltxero deitzea librea zen, ez da? Juan Gartziari 2. galdera. Ezietik esan digute hemen helburua dela Shakespeare beraren ametsura biziaraztea. Ez da zer egin makala izango hori, eta nik jakin nahi nuke hau zer dan. Alegia, inozokeria hutsa, arrokeria handia, edota amets baten gaineko beste amets bat. Juan, zer deritzazuzuk? Bueno, inozokeria ez dakit, baina inozotasun edo inozo puntu bat bintzat behar da, askotan entzungo zen dute, batez ere hori ikastena izatenak itzultzea ezinezkoa dela. Jende asko esaten du, ez da, poesia itzultzea gehiago, esaten dute, baten batek esaten du, zer da poesia itzulpen batean galtzen dena,
eta holakoak ez da. Holakoak entzuten dira askotan, eta nolabait esateko analitikoki begiratzen baldin badugu, ezinezko ekintza da itzulpena. Esan testu bat dago hizkuntza batean, eta nola izango da hori gauza bera beste hizkuntza batean jarrita. Bueno, hala ere, itzulpenaren posibilitatea ukatzen dute komunikazioaren posibilitatea. Ze inork ez dizue garantizatzen nire burutik ateratzen den hau, zuen buruan gauza bera den ez den. Eta beraz, Galileok esaten zuen bezala, epur si muove. Alegia, ezinezkoa da, baina betidanik egiten da, eta funtzionatzen du. Beraz, zea bat, aporia bat ematen duen hori, ezinezkotasun hori gainditzen da, pentsatu ez, hurbilpen bat dela beti. Desideratun bat, ez horretara iristeko, aldan gehiena egitea, aldan gutxiena galduta. Eta horretarako beste bi salaketetara nator, bai, arro, ez dakiz esan dezun, arrokeria o arrotasuna, keria, danak keriak dira. Bueno, humilkeria ez da. Bai, aldi berean arrokeria eta humiltasun ariketa bada itzulpena. Batetik jartzen zea beste norbaitek idatzi duenaren zerbitzuen. Eta alde batetik, batez ere hori. Batek idatzi du hizkuntza batean, eta zuk beste hizkuntza batera dakartzu, eta gero bestetik ere humil xamarra izan behar dezu, ze gero zuk daukazu publiko bat. Orduan, haiekiko ere humiltasuna, gero ikusiko duen moduan, zure ustetan gauza bat geniala baldin bada, baina gero jendeak iresten ez baldin badu, gizue bezeroak beti omen du arrazoi. Hori alde batetik, baina bestetik arrotasun bat ere badago, arro egon behar dezu. Azkenean, batez literatura egiten dezunean, sentitu behar dezu, egin dezula testu bat, jatorrizko haren parekoa asko esatea da, batez Shakespearen kasuan, baina hizkuntza horretan, bere jatorrizko hizkuntza lortzen duen efektu hori, edo horren antzekoena, lortzeko ametsarekin abiatzen zera, eta orduan, lortzen balin badezu amets hori biziaraztea, arro egon beharra daukazu. Orduan ikusiko dugu ez dela paradoja bakarra, baina bai, arro humilak era edo humil arroak itzultzaileok. Maialen, berasategirire galdera bat egin nahi nioke. Bera, ikusten duzu, emakume gazte bat, itzultzailea, eta gaur, noren eta itzultzaileon eguna da, ezta? San Jeronimo itzultzaileon eguna, bai? Maialen, gonbidatu dute mai honetara Shakespearen itzulpenaren inguruan hitz egitera. Hori, zer da, Maialen? Opari moduko bat? Zigor bat? Nola hartu duzuzuk? Egunaren arabera. Baina... Gaur ere minutuaren arabera, baina, bueno, nola gaur San Jeronimo dan eta gure eguna omen dan, lehengo izan ere komentatu diot norbaiti ospatu egin behar dugula, naiz eta bihar edo etzi berriro aserretu eta bekozko iluna jarri eta berriro serio jarri eta nik uste niretzat behintzat opari bat izan da, bai. Deskubritu dudalako, bueno, ez dakit, bestela ere irakurriko nuen Shakespeare, seguraski, baina ez dakit noiz, ez dakit nola, eta, bueno, iruditzen zait, banuen nolaga irudi bat, tipo bat, astoburu batekin, eta, bueno, irakurri ez ezik, irakurle betaurrekoekin ez ezik, itzultzaile betaurrekoekin ere begiratu izan diot, gaurko ekitaldi honi esker, eta oso jostagarria iruditu zaitu. Ni ere saiatu naiz, nire itzulpentxoak egiten, eta oso polita iruditu zaitu, bueno, nik uste oparia. Baina orain bai, utzi dazue horrelako orkezpen txiki bat egiten, hemen ditudan luxuzko maikide hauena. Han, urrutiago, Larraitz Ariz Navarreta,
Bera Deustuko Unibertsitatean irakasle aritu da, urte askoan, eta gaur egun Mondragon Unibertsitatean ari da. Beti literaturaren inguruan, ingelesarekiko ezagutza maila oso sakona eta zaletasun maila are handiagoa behar bada, hori da bere mundua. Bere tesia Martin Ugalderen lanari buruzkoa izan zen, baina esan bezala badu zer esanik gaur hemen jorratuko den gaiaren inguruan. Aditu eta zaletu, berak nahiago du zaletu moduan ikustea, bere papera. Joan Gartziari buruz ez dut ezer, ez idatzi, ez pentsatu, zaila zait. Joan aurkeztea, Joan irakasle dugu, izan dugu hemen gauden gehienok, irakaslea da alde batetik, itzultzaile bikaina, ezin hobea, eta batez ere gaur aipatuko dugun edo landuko dugun gai honen inguruan, ziurrenik euskarara edo euskeraz egin den lanaren maixua horrere, ez da? Beraz, Joan Gartzia jauna, gurekin gaur. Eskerrik asko, Joan. Hau dana egosten laguntzeagatik eta hasiera emateagatik. Eta nire ondoan, emakume gazte hau, itzultzaile trebatua, bera ere, hemen ikasitakoa, hemengo alaba, ikaslea. Berari eskerrak eman behar dizkiogu, ze esan duen bezala, horrelako, gainera etorri zitzaion, horrelako lan, nahiko mardula izan zitekeen, eta horren aurrean pixkat beldurtu zitekeen, baina erronkari eutsi zion, oraintxe aipatu duen irakurle sena hori dela eta, baina baita ere, itzulpenaren munduan, bide bati ekin diolako, baita zuzenketaren arloan ere, beti euskarako testuekin eta lan egindakoa da, baina esan bezala, itzulpengintzaren bide horretan lehenbiziko urratsak egina da, bera. Beraz, mila esker Maialen gazteari ere, gaur hemen izateagatik. Joanek gauza asko prestatu ditu, puntu asko atera ditu, jarri ditu mahai gainean, eta nola ez bera izango da gidaririk egokiena, horietako batzuei heltzeko behintzat. Danak ezingo ditugu hor hemen jorratu, baina iruditzen bazaizue berari emango diot orain hitza. Horrela, Joan. Behar bada, zuetako batzuk etorri zeate klase baten ordez egitaldi ontara. Beraz, gero azterketa egin beharko da, edo. Esan edu, batetik ez du esan, baina ez dugu hemen egin nahi hola maiseatzen lan bat goitik, baizik solasaldi moduko bat. Orduan, puntu batzuk hola ikutuko ditugu, hor jarriko ditugu, eta nahi genduke edozein momentutan edozeinek parte hartzea, lasai, eskua, eta pasatuko zaizue mikrofonoa, baldin badago, eta edozein momentutan, edozer gauza dagoela. Eta hain zuzen ere, batetik eskertu nahi dizkiet, hiruroi, batez ere, enbolatu bat dalako ikusi dezue. Nere papera gutxi gora bera garbi dago, baina hauena ez da hain evidentea, baina bereziki eskertzen diet, pixkat itxuan edo, onartu duzutelako honea etortzea, eta solas hori, hor askori gertatzen espalin bada, behintzat hemen mailan izan dezagun, bakoitzak bere ikuspegitik berea emanaz. Hori, benetan diot, solasaldiarena, nik nahiago nuke gauza ekarridetan, baino gutxiago ikusi, baina ikusten dugun horretan, pixkat denon artean, giro lasai batean, aritzea. Jarri gendun sarean, lagin modura jarri genitu, testutxo batzuk, norbaitek einei balin bazuen ariketatxoa, hori ingelesez ikusi, eta pixkat, bera nola ikusten duen, horren itzulpen kontua eta abar. Baina, nik hemen mapatxo bat karri dut. Pixkat, zentratuta dago liburu honen itzulpenean, baina, gero ikusiko moduan, azkenian, ez dakit nola esan, liburu bakoitza da mundu bat, itzultzen danean, bere arauak ditu eta hartara egokitu behar dezu, baina hori ez da kasu berezi bat, liburu guztiek dute hori. Orduan, kontuan hartu behar da, itzulpenaren inguruan aritzen geranean, gauza guztiak orokorrak gerta daitezkeela. Orduan, arituko gera puntu honetan, baina esango ditu gauza asko, berez dira edozein itzulpen lani dagozkionak. Ekarri ditut hemen
zeratu batzuk, bueno, hor pixkat mundua, bueno, ikusten da irudian, ez da? Irudian ikusten da puntu, bueno, batetik baso bat, bestetik maitaleak, bestetik izaki batzuk, hola, gizaki ez diruditenak, bai, han beste gizon bat eskuan kapelua, baina buruan astaburua duena, bueno, ikusten da, ez, elementu batzuk nahasia direla, realismotik apartekoak eta bar, eta pixkat, esango dut, ametsa, eta esaten danean, amets, ipui bertan komentatzen da bukaeran, eta antzerkia bera ere hori da, ez? Erreala, momentu batean, erreala baliz bezala bizitzen den, o biziarazten den amets bat. Orduan, bueno, obrak badu puntu hori, berezia da, zeraren artean, Shakespearenen artean, eta, bueno, berezitasun horietara joko dugu. Bueno, pixkat, hau dira pixkat prestaketena eta hau bai dala orokorra, ez da. Bueno, batetik hemen dago testu itzulgaia finkatzea. Bueno, kasu batzutan, liburua oso oraingoa baldin bada, ez da izaten problemarik. Argitaratu da, badakizu zein dan testua, testu zaharrekin gertatzen da, eta testu zaharrak antzerkia baldin badira gehiago, eta hain beste urte pasatu baldin badia gehiago, beren aldaerak dituztela. Jaso direla behar bada eskuz, ahozkotik eskuz eta abar, eta egoten da batzutan edizioa finkatzeko lanik. Hor, badakit, Larraitzek pixkat begiratu duela alderdi hori, eta, bueno, kontutxo batzu baditu. Hemen daukagun abantaila da, aparato kritikoa handia dagoela, Shakespearen inguruan obra guztiak oso zehatuta daude, baina batzutan abiatu zaitezke Hamleten esate baterako aukera batzuk egin behar dira, ze testu aukeratzen dezun. Eta hor pixka komentatu dezakezu, ze ikusi dezun. Bai, orokorrean, ez dakit zenbatek irakurri zuen Hamlet edo Hamlet barkatu Shakespeare edo zenbatek ezagutzen dezuen Shakespearen obra, baina irakurle arrunt asko pentsatzen dute Shakespearen obra heldu zaigula autoridade testu jakin batetik, ez da? Eta ez da horrela. Shakespearen obra, bueno, zehatzago hitz egingo dut obra honi buruz, ez? Baina Shakespearen obra osoa etorri zaigu ez autoridade obra batetik, baizik eta, bueno, kuarto izan deitzen ziren testu batzuetatik, beste batzuk jasotako testu batzuetatik, eta askotan, kasu honetan bezala, ez dago argi Shakespearek berak noiz idatzi zuen obra hau. Erreferentziak aintzat hartuta eta badirudi 1500 eta 85 bukaeran edo 1586 urte horietan idatzi zuela, obran bertan egiten diren erreferentzia batzuk aintzat hartuta, badakigu berdin 1600 urtea baino lehenago askotan antzestu zala, taularatu zala obra hau, baina egia dana da, lehenengo aldiz, 1600 urtean eraman zuela kuarto batera Thomas Fisher izeneko liburu zain batek, obra hau zuzenean. Eta pentsatu zazue, 1585-86 urtean idatzitako obra bat, hor ibilizala taularatu zela, baina norbaitek publikatu zuela urte horretan, ezta? Gero, bigarren hori da, lehen kuartoa deitzen dan horretan publikatu zen, eta gero beste liburu zain batek, William Jaggardek 1619an berriz bigarren publikazio bat egin zuen obra honen bigarren publikazio bat. Gero, enaiz hor sakonera sartuko, ezta? Baina gero 1623an publikatu zuten First Folio, baina First Folio faltsu baten, bai? Publikatu zen obra hau, eta hortik abiatu zen ja, hortik abiatu ziren ja beste edizio guztiak. Egia da, obra honek beste obra batzuk baino arazo gutxiago ematen dituela autoridade horretan, baina badaude baita ere zalantza batzuk eta. Eta hori aparato kritikoa handia dago eta bai. Bueno, aparato kritikoa ez aparte, gero normalean ingelesez ere argitaratzen direnetan aldaera daude besteak kotazioei buruz. Osea, tradizioz egin diren antzezpenetan gehitu diren akotazio batzuk.
baina jatorrizkoa soil-soila da. Beti da, zenbakiekin, alako estena, eta gutxienekoa dira. Ez dago zerarik, orduan. Eskuratuko dituzuen liburu gehienetan, egongo dira akotazio gehiago, baina gero gehitua dira. Gero badia beste pista batzuk ikusteko, ez dala guztiz finkoa testua. Kasuren batean, zeraren bat, lerroren bat falta da. Errimengatik ikusten da, lerroren bat falta dela. Gero, izen batzuk ere, esate baterako Puk badao personaje oso importantea, iratxo bat, iratxo jostari bat. Hemen agertzen diren izaki magikoiek dana dia parte honekoak, ez da gaiztorik. Parte honekoa, baina gaizto xamarra hori esate baterako, bazterra nazten ibiltzen dana, gustatzen zaiona, horrelako egoera parregarriak sortzea eta bar. Eta hori, toki gehienetan, Puk esaten da, Puk berez izen arrunta da. Puk da iratxo mota bat, ingeles folklorekoa, eta berez izena, gero esaten da, testuan da Robin Goodfellow. Eta beraz, hori ere, azkeneko edizioetan, batzutan ja agertzen da Robin, eta hori. Esan ere, tradizio horretan azkenean hartzen du pisu handia. Gero bestetik, hau oso importantea, ze dena baldintzatzen du, itzultzaile baten lan guztia baldintzatzen duena da genero literarioa ondo diagnostikatzea. Ze espalin bagizu ze genero den, ez dakizu ze bilatzen aizean. Askotan hau, esaten dionik, itzulpen ikastaroetan esateo jendeari, itzuli behar dugu onelako testua, zera eta, gero esateo, zuk inoiz idatzi ez itzuli, onelako testurik. Espalin bagizu idazten onelako testurik, ez dakizu ze testu mota jaso behar, atera behar desun hortatik. Pixkat hori, eta beste batzutan esaten dut, hankasartzea hundiak egin ditezke, esate baterako itzultzaile bat hasten da, eta ez da konturatzen obra ironikoa dela. Orduan ez da bera konturatu eta mirari bat litzateke, ez itzulpen bat, ateratzen duen itzulpen horrek gordetzea ironia hori. Hemen gero dago denborazko distantzia ere, genero literarioa, baina ordukoa hori pixka kokatu behar da. Kontu hauek, bai lehenago Larraitzek aipatu dituenak, eta hau alderdi filologikoari dagozkionak dira batez ere. Baina ezautu behar da, hemen garbi dago, antzerki badela, horrek garrantzia izugarria du. Antzerkia ahozko literatura da. Aztu itezaigu batzutan, baina hola da. Antzerkiaren genero literarioa hori da, ez da narratzailerik. Personaiak ari dira, hori itzultzailearentzat nahiko gaiztua izaten da, zera personaien jardunetatik segitu behar dezu ekintza. Hori idazlearen habilidadea da, baina kontu batzutan, justu personaiak esaten dutena, ez da behar momentu horretan esateko gogoa luketena, bide batez, pixkat esplikazio txiki bat, jarraitu dezagun zer gertatzen ari den, eta orduan bi gauzak eraman behar diela batera. Gero bestetik, bakizue hauek errenazimentuan eta abar, eta bestela ere, antzerkiaren tradizio luzean, neurtitzetan egina diela. Alegia, hori, neurtuta daudela, bakizue, Espainiako zela famatuak, Calderón eta Lope eta konpainia guztia, eta horretaz aparte, bersifikatuak egoteaz aparte, dekoroa ditzen zen gauza bat dago. Alegia, arau batzuk zeuden, halako personajeak estilo hontan hitz egiten du. Estilo jaso, kulto, zera bat, bestelako personajeak beste modu batera eta bestea bestera. Biak gurutzatzen dira, hitz egiteko moldea, eta hori ikusiko dugu, gero hori da, azkenean liburu honetan behar bada parterik importantena, personaje mota bakoitzaren hitz egiteko era, eta gero ia bersifikatuta dagoen, o ez dagoen. Bat, gutxienez konturatu egin behar duzu. Eta bestela dokumentatu egin behar duzu. Ze tiradak pasatu izkizudan tiradetan, ez dakit, nik ez dut jarri, baina ez dakit konturatu zeaten bersifikatuta zeudela. Zeka, batzu daude bersifikatuta errimari gabe, baina bertsuak dira.
etorriko gera horretara, zehazkiago, baina, bueno, hori ondo interpretatu behar da, gero erabakiak hartzeko. Erregistroena, seguru asko, mantendu inbarko da nola baitez, nobleek edo arloteek itzi egiten dutenean, desberdin itzi egiten dutela, eta beraz, hizkuntza eredu desberdina behar dela. Gero, bertsoena mantentzea o ez mantentzea, horre erabaki nagusietakoa da. Bueno, nik neuk, aurreratuko dizuet, hau pixkat ipugi giro magiko eta ze hori duenez, iruditzen zait, eta bestetik Shakespearen bersifikatuena da, obra hau. Arloteek bakarrik, plano batekoek bakarrik itzi egiten dute prosan. Beste gainerako guztiak bertsotan itzi egiten dute. Batzutan herrimakin, beste herrimari gabe. Orduan, gero horrekin zer egin, prosaz badaude. Jarri gendun horretan, jarri nizuen, azken orduan iritsi zaigun bersio bat, prosan egindakoa dana, ametsagarena, pixkat ikusteko, orduan, alde hortatik bintza berdinduta gelditzen dira jardunak, personaje eta plano guztietako jardunak. Bueno, hori esan da, ematen du egiten nahi naizela kritika ametsarena, ez da bat ere, tokatu zait, hori gutxiago, azken orduan iritsi da, baina Hamleten bersioare badu, eta lehenago Beditalarreko etxeak ere itzuliak ditu Shakespearen antzerki lan guztiak. Esan beharra dago, nik begiratu ditu pixka bat, zoragarria dira, lan ikaragarria egindakoak, baina muga batzu dituzte. Ametsagarena, batetik kontu hori, prosan edo bestean egiteaena, eta gero batez ere euskera etzegoela, artean etzegoela, gaur daun bezala eredua pixka bat finkatua. Orduan, iztegiarekin eta danarekin problema asko handiagoa zen, eta nik uste meritua handiagoa dela, egoera horretan horri heltzea. Ni Beditalarreko etxearena, oraindik ez dut ulertzen, nola izan zen kapaz denak itzultzeko. Itzuli zituen, bide batez hor muga handiagoa da, itzuli zituen, behintzat eredua zen, bere hizkera, alegia Arratiako Bizkaiera. Horrek beste muga bat ezartzen du. Baina esan nahi dut, aitzindariei ohore. Eta guain daukagun abantaila hori da. Asko aurreratu dala, euskeraren estandarizazioan, eta baita eredu literarioen lanketan besteak beste, San Jeronimon seme-alabok egiten nahi geran lan nahi esker. Orduan, ja esan dut, erregistroena planteatu dut eta beraz planoak. Gero emango dut pixka bat, pixkat obra horretan dauden planoen banaketa, baina, gauza bat ez dut esan, baina hor pixkat galdetuko diot Maialeni. Esan dut antzerkia dela, baina antzerkiaren barruan badaude beste zera batzuk, ez? Eta desberdina da, Hamlet eta hau oso desberdina dira. Gaur enteratu naiz, justu ametsaga ere hasi zela, eta niri berdin tokatu zait, Hamlet itzuli ondoren, honi ekitea, eta oso ondo dator. Ez dakizu, ze iruditzen zaizu nola sailkatuko zenduke hau, antzerki hau? Nik nola salkatuko nukeen. A ber, ez dakit nik esango nuke nahiko argi dago komedia badela, ez? Antzezlanaren barruan, komedia, eta lehen esan duzun hori, ez? Importantea dela hasieratik hori kontuan hartzea, ez daukala beste, igual Shakespearen beste testu batzuekin zerikusi handirik alde horretatik, ez? Humorea eta pixka bat, nahiz ausartzen parodia esatera, baina, bueno, karnabalesko xamarra da, ez? Esango nuke, bai. Hortik asko irakurri da gerora ere, bai. Karnabalaren, eta gero garai hartan beste obra askotan dago, hemen gutxiago dago, pastorilaren zera hori, bai, ez? Bai, orduko generoekin, bizkatzen da. Gero, badago beste paralelismo bat Hamletekin, han oso ezaguna da, baina hemen bada, antzerkiaren barruan antzestu egiten da beste antzerkitxo bat. Hemen kasu honetan hori bai dala parodikoena, karikaturazkoena, eta bizkat disparatearen antza duena. Arlote batzuk
aritzen dira, eskulangile batzu, sekula olakorik egin ez dutenak, ari dira prestatzen, nagusien eskontza datorrelako, dukesen, datorrelako, nahi dute zerbait, eta biltzen dira, eta, parregarria dira, eta antzespena gehiago, eta orduan, pixkat egiten da, baita ere, gaizki jokatutako antzerkien kritika, Hamleten egiten zan bezala, eta hemen ere hori. Ez dugu aipatu hitzak ere badu bere historia, baina komedia da. Hau komedia da. Komedia hitzak zentzu orokorragoa ere bazuen, lehen, komedia etzan, nahi esate baterako, divina komedia, ez da komedia zentzu parre eragiteko zera. Bueno, pixkat, orduan, horrengo horretan planoena, pixkat ulertzeko testua labur-labur, planoak bereizteko, hemen daude, ez da irakurtzen da, tamaina honetan. Bai, bueno, Teseo eta Hipolita. Bueno, Teseo personaje ezaguna da, Greziako serian eta bar, eta Grezian gertatzen da, importantea gero ikusiko dugun kontu baterako. Orduan, Grezian da, Atenasen daude, han gertatzen da kontua, eta orduan, Teseo eta Hipolita eskontzera doaz. Obra horrekin hasten da, astebete falta dela, hilargi aldi zati bat gelditzen dela, eta bukaeran justu esteiak ospatzen dira. Eta orduan, hoien gortean bilduta daude, iragarpen hori egiten dutenean, bilduta daude nobleak, eta nobletako batek, bere alabaren kontu bat dakar, eta hortik hasten da, komedia kasu honetan endredozkoa edo deitzen dena, hasten dena, eta da, ez da hemen ondo ulertzen den, geziak hola jartzen ditudanean, esan nahi dut, ondo konpontzen direla. Bai, Hermia eta Lisandro maiteminduta daude. Beste pretendiente bat dago, Demetrio. Urare Hermia pretenditzen duena. Eta gainera, justu horretara dator, Hermiaren aitak nahi du eskondu Demetriorekin. Eta hor hasten da gatazka, beti behar du, ez? Antzerkian. Hori, eta Helena, beste bat dago, hor pareri gabe elituena, Demetriorekin maiteminduta dagoena. Lehenago Demetrio kortejatu zuen bat da, bide batez. Orduan ura dago, gaitzetxita edo hori, ez da? Bueno, pixkat jarri dizuet hemen, erregistroena ikusteko, nire itzulpean nola gelditzen diren, hauen arteko elkarrizketa nola dan pixkat bilintzen estiloan, maiteminduen zera hori ez, pasartea ez da hasirakoa, baina hori ez, mintxuri zaudeen elastana oianean ibiltzeaz, eta egia aitortzekotan bide zuzenik ez dakit, hemen txegara atxeden duko Hermia zure baimenaz, eta itxaron egun berria heldu arte sortaldetik. Eta, ongi Lisandro, bila ezazu antze bat aproposa basoan daude, Urertzonetan neure burua desadan alanik pausa. Bai, ikusten da ez, ahi diela, estilo zera hontan. Bueno, hori da, horri da ari nagusia. Horien arteko gora berak, ze joko bat gertatuko da, aldatuko dira elementu magiko batzuengatik, eta zeinekin maiteminduta dagon, da sekulako dantza karnabala sortuko da. Bueno, gero beste plano batean, eta da oso beste plano bat, elfo maitagarri, gizaki magikoen erreginak. Hauek bitxia da, nazte bat egiten du, nahi eta Shakespearek, Grezian daude, baina agertzen diren elementu magikoa basoan daudenak Inglaterrakoa dira. Inglaterrakoa dira, elfo eta zera horiek. Sinonimotzat erabiltzen dira, elfo eta maitagarriak. Hemen badago beste kontu bat, erderaz, normalean, maitagarri hitza ere, seguru, gehienok irudikatuko duzue femeninoa, baina ez dago markatuta. Eta inglesez ere ez. Eta dauden pistak, adierazten dute gehiago, hoiek maskulinoa diela. Orduan, erderaz ez dago beste zerarik ada, jarri behar dute, eta hori hizkuntza bakoitzaren gora berarena. Orduan, hoiek dira erreginak, eta hauek ere hitz egiten dute, ez besteak bezain luze retoriko, baina baita, hemen konturatuko zineten, errimak daudela, ez? Ibiltzeaz baimenaz, dakit osaldetik,
hori, ez da? Batez ere, maiteminduta edo harmonia handiko horietan ja errima ere badago. Ez da, borobilduta dago, dana dago behar bezala. Gorenekoek, duke-dukesak eta errege-erregina horiek, ez duten errimatzen normalean. Gai dira gero besteak itziten dietenean berdin itziteko, baina gutxi, ez da beste ritmo bada. Titaniak esate baterako, hauek ikusten dezuen nola jarrita dagoen, hauek etxaituta daude. Errege-erreginak dira, eta gaina eragina handia dute munduan. Beraiek pakean baldin baude, ondo zehatzen baldin badia be elkarrekin, munduare ondo dijoa. Eta aserretzen dienean, gauza txarra gertatzen dira munduan. Bueno, hau ere, Grezian ere gertatzen zen, eta hori, ez da, beste hori. Eta, bueno, pixkat irakurriko dut, ikusteko beste ritmo badala, eta ez dagoela errimarik hemen. Errima baldin badago, kasualidade egongo da. Irudipenon sorburu jeloskeria duzu, espaikara inoiz, udaberritu denezkero, elkartugu ezein mendi, ibar oian larretan, iturri lausadun edo erreka lezkatsutan, ez eta itsasoaren ertz bateko ondartzan, kiribilez dantzatzera aizetxistukarian. Zure liskarrokin baina, giroa duzu hautsi, eta argatik aizeek, gu auspotuz alferrik, mendekuz dute itsaso barrenetik xurgatu, eta bueno, horremen, naturako desastre batzuk edo pintatzen dira. Eta horiek gertatzen dira, biak etxaituta daudelako. Orduan, badago, Atenasko nobleen, nola esango duke, plano realistan, daude maitemin zera batzuk, eta hemen ere arazo bat dago. Eta orduan, Oberonek hori konpondu nahi du, hori, Titania badute auzi bat, beren artean, teako da, atea behar balin badu, eta hori, ari da, alegintzen, eta Titaniak ez du amore ematen, eta orduan baliatzen da trikimailu magiko batez. Eskatzen dio bere Puck, bere Robin horri, ekartzeko alako lore berezi bat, lore hori norbaiten begietan lotan dagoela igurtzi, eta esnatzen danean lehenengo ikusten duenarekin maitemintzen da. Bai? Basoan biltzen dira, bai, Titania eta hori nahi zuena, berak ikusi du, beste Helena hori dabilela maiteminez txein da, eta orduan, horri ere maiozu. Eta orduan, Robinek, iratxoak esaten duztela nahita egin, baina ez dakigu oso seguru, baina sekulako enderedua sortzen da, tokatzen ez danarekin biltzen dira, eta orduan halako dantza bat suertatzen da. Eta fenomenoaren azkeneko zera da, Helena gaixoa, ino maite etzuena, azkenian gertatzen da, danak datozkiola beraekin maite minduta. Eta orduan, pentsatzen du, parre egiten nahi diela, hori txantxatan hartu dutela, eta sekulako azarre hartzen du, eta orduan, enredu hori. Bere alabukatuko, baki luzatzen nahi naizela. Hau da, Matinon puska ditu diot, Robin Goodfellow horri, iratxo jostaria, eta Oberonen mandataria dena. Bai? Eta, bueno, hori da. Hemen, herrita ematen dio, huts egin duela, bitan egiten du, huts, instrukzioak satzen dielako, eta hori. Eta hemen, azkeneko planoan, daude eskulangile batzuk, arotza, eltze konpontzailea, eta holako zera batzuk, Atenaskoak, eskerronez, beren duke-dukesei egin nahi diete zerbait, eta pentsatu dute antzerki bat antolatzea, esan dizuen moduan, arloteak. Izenak hemen ikusten dituzue, baina hau da kontu bat, gero aterako zaiguna, niri gelditu zaizkit, hauek irasagar, barren, moko, txirul, xamar eta gozekil. Bueno, hontaz bakarrik 12 orduko jardun batein liteke. Izenak jatorrizkoan ikusi bestetan nola itzuli diren, eta abar, ez da? Baina, bueno, azkenean, hori da. Eta horiek hitz egiten dute prosan. Bai, ez pizkat hori ikusteko zen, bai. Ni galdera inozo bat egin nahi nun, Arlota eren Olakoa behar dira. Naiz, bale. Ez dizu zuri egingo ordea, ni jakin nahi dut, oain eman dezun azalpen, ez din interesgarriago hori, ez? Hizkuntzaren aldetikan, badirudi oso nabarmena dala, edo direla, ez? Nabardura horiek, aldaketa horiek, estilo, aldaketa. Ni jakin nahi dut, jatorrizkoan hori ainagerikoa da, ingeleseko bertsioan hori nabarmen ikusten da, edo lan asko egin behar da nolabait beste bertsio batzukin, aldaera batzukin, baina ez dizu zuri galdetuko, Larraitzi edo Maitan eri.
Baita dizu? Baiale. Nik baino gehiago legia. Bueno, nik ez dakit, lana zukin dezu joan ez, eta orduan zenbat nabarmendu zaizien zuri. Ez, barkatu, kontua da, Baina- gauza bada nik egin dut, berzio bat, beste 1000 egin zitezken, baina arazoa zeintzen, zuk dakizu ondoen. Ez, nik uste dut nabarmena dela, erregistroen kontu hori oso nabarmena da jatorrizko testuan, oso. Esan nahi dut, irakurtzen baldin baizu, nik uste dut, irakurle arrunt bati egingo litzaizkioke deigarri. Bai, hori bilatutako efekto bada oso, eta gainera, ez dakit, obraren indarretako eta... Personaien karakterizazio. Bai, personaien karakterizazioarekin zerikusia daukana, oso ondo lortutako gauza bat da gainera. Osea, nabarmen egiten da, argi daolako bilatu zela hori horrela egitea, ez? Eta registroen kontua, eta berdin metrikarena, eta errimarena, eta oso nabarmen eginda dago, bai, jatorrizkoan, bai. Baialen zu saiatu zea, itzulpenak egiten, lagintxo horiek itzultzen, lanak eman dizkizu, lan eman dizu alderdi horrek, zehazki? Kontu horrek, markatu. Bai, deixente. Nik uste dut gainera gero egindako irakurri eta hutsa handienetako bat seguraski kontatu naiz hori zala. Etzala oso ondo nabari personaia batetik bestera, bai, errimarekin kontuatu naiz eta jabetu naiz eta jarri dut alegina hortan eta bale, kontatu naiz, baino gero konturatu naiz, personaje batzuk antzeko hitz egiten zutela eta ez zutela antzeko hitz egin behar. Baina, bueno, bai, ni ere ados nago irakurlea ere jabetzen dala, ze desberdin mintzatzen diren eta... Hemen, esate baterako, gero aterako da, beste hizkuntzetara egin diren itzulpenak ere lagungarri izaten direla, batzutan dira lagungarri ikusteko bakoitzak gauza bat egin duela. Larraitzek ere begiratu ditu, eta esate baterako arloten hizkera kasuren batean, espainolez dagoen batean, denbora guztian jartzen du gaizki hitz eginaz. Eta ez da hori. Ez da hori. Hanka sartzen dute, baina ez hizkuntzarekin bakarrik, danarekin, logikarekin eta danarekin. Da hori ez, kontraesan eta aldrebeskeria eta hori, baina gero hizketan normal xamar hitz egiten nahi dira, eta noizian behin hanka sartzen dute, batez ere hitz pedante xamarren bat sartu nahi dutenean. Osea, beren erregistrokoa, beren mundukoa ez dena egin nahi dutenean, ez? Hori oso zaila da gero, ez? Ordezkatzen beste hizkuntza batean, baina hori da, ez da denbora guztian hori. Bai. Bai. Bueno, itzultzaile esareten aldetik, bioi nahizu galdetu, ze hau da kontu bat, nik uste dut, denoi agertu zaiguna, ez igual antzerkian, baina nobeletan eta hori, personaje batzuk, adibidez, zabar hitz egiten dutena jatorrizkoan, eta niri hori da alderri bat, igual, buru hauste handienak ez, baina handienetariko eman didana. Eta, galdera da, ia noraino ikusten duzuen posible hori ekartzea euskarara, eta batez ere euskara batura. Eta halakorik gertatu zaizuenean, kasu honetan edo beste batzutan, ia baduzuen estrategia, orokor bat, edo izaten dan, momentuko irtenbideren bat, edo... Nik ez. Eta oso argi. Eta lehen esan dizudan bezala, burua uste handienetako bat da, nire desesperazio handienetako bat, eta nire ikasgai, pendiente nagusietako bat, baina, ni naiz gai, baina uste dut batzuk badirela gai, eta adibidez Juan Garzia nik uste badela gai. Bereizketa hori egiteko. Batetik erresagoa da denboran distantzia hau dagonean egitea eta ez oraingo erregistroetan. Gaur, ez dakit nun irakurrietan, poligonera, eta gizzer, batzuk, ez? Eta hori, ez, oraingo hizkeran, eta hori, txoni, poligonera, eta esanet, hori, batez ere, problemaik handiena da, ez distantzia, denborazko distantziari eta ez geografikorik ez danean. Zuk hemen kokatu nahi dezu, oraingo gazte bat, itzulpen batean dana horrela ez, oraingo slang hortan, eta euskerazko lehen esan duguna. Ez palin bada existitzen,
sortu behar dezu, edo kendun behar dizu garrantzia, zerbaitekin konpentsatu, bueno, hau gai klasiko bada. Eta nik uste gehien, honen inguruan gehien hitz egin da, batez ere Estatu Batuetako literaturan, beltzek hitz egiten dutenian, batzutan jarri dituzte andaluzieraz eta zera hitz egilaz, eta bar, ikaragarriak dira. Beste obra batean, gogoan du, Rozen bada bere gaztetako oroitzapenak, oroitzapenak novela bada, baina hitz egiten dute judu, Errusiatik etorri berri ziren juduek beren artean hitz egiten zuten pidgin zera bat. Orduan hori nola eman barezu, erderaz, kasu hortan, Miguel Sainzek aipatzen zuen hori, asmatu zuen hizkuntza bat, gramatika bat eta zera bat. Beste batzutan egiten dana da kendu, eta beste modu batera adirazi, beltza da, akizu beltza dana, ez da? Baina esanet, beti bezala, ez dezu imitatu behar justu nola formulatuta dagoen. Osea, honek laburtu iten ditu hitzak, ez jaten ditu hitzak, nik hitzak jango ditut. Ez, emara eso, zer adierazten du honek. Ez? Eta adierazten duen hori, ia nola emango duzun, gero beste hizkuntza batean. Baina ez imitatu forma. Hor aritu gera, kanpoan beste gai klasiko batekin. Oitutan gozate pelikuletan, oie, no, llamamean. Hori ez da esaten erderaz. Zer da, ingelesez ez dagoela tu uste bezalako edo i zu. Eta hori, desberdintasuna da, izena edo abizena erabiltzea, ez da errespetuzko tratamentuetan. Orduan, hoien itzulpena nire ustez da tratamentu. Baina, azkenean hori normalizatu ingo zaigu filmen bitartez eta hori, Bueno, pixkat hori da, azkenean ikusten dezue horrengoa aurreratzen ari ginen, eta hori da, metrikak berak ematen du. Esan edo, garbi dago, arlote horiek ezin zutela hitz egin bertsoetan. Hori garbi dago. Gero zen neurri erabiltzen diren eta abar, kontu teknikoagoa da. Eta gero berriz diot, askoz erresagoa da hemen hau egiten. Zerbait asmatu dezakezu erresago, ez dizu konparatuko hori nundigatea dezu. Horri biltzen gara, itzulisten ere beti olako galderak horri biltzen dira, ez da zera bat, jerga bat nola zehatu. Ez da legerik, osea da, Maialenek esan du ez dakit, nik erantzun behar nuen, kasuan aldezuen moduan. Bai, baina ez nola ordaintzen da hori, ez da hemen laburdura, ez dakiz zer, gramatika asko zera hau, nik gauza bera egin behar dut, ez. Osea, zer adierazten du, zein da hori erabiltzearen efektua. Eta efektu hori lortzeko euskeraz nola adieraziko litzateken. Bai, ikusten dezue, dana da oso prekarioa, ez dago lege bat, igual eukiko ezu asignaturaren bat itzulpen teknikak, edo barkatu itzulpen teoria, hori ez da existitzen, Ez da existitzen. Osea, existitzen da, hizkuntza batetik bestera, testu hau, ekarri, gero antzekotasunak, egon ditezke, baina ezin liteke eman, arau orokorrik, ze kasuistika inda zabala, hain zuzen ere itzultzaileak izan behar du guztiz espezializatua. Guztiz espezializatua ezertan espezializatu gabe. Espezializatu egon behar du danetikan pixka jakiten. Osea, kultura orokorra auki behar du eta batez ere jakin behar du zer ez dakien. Dokumentazioa jotzeko, eta gero bestetik hau hau ordenatuta dago. Espaldin badezu ondo diagnostikatu generoa. Espaldin badakizu zergatik ari dan personajea horrela hitz egiten, alperrik egingo duzu gero marabillarik. Ez dakizu zer adierazi nahi duzun. Adierazi behar dezuna da, efektua literaturan batez ere. Informazioa baino gehiago. Hala ere, Joan, zuk bai egin dezu, kasu honetan, bertsifikatutakoa bai, rimantutakoa, oza, zuk bai ekarri dezu hori euskarara. Bueno, hain zuzen ere, ni naizelako, errenazimentu garaian, famatua dira, Da Vinci eta hauek, danetikan zekitelako. Lehen ere, poetak eta matematikariak persona berazian.
Eta hori pixkanaka galdu da. Nik ez dut esango errenazimentu gizona naizenik, ez errenazimentuka eta ez gizona. Baina, esan nahi dut saltzeroa bai. Saltzeroa. Orduan, ez dakit, esan dut batetik, esan dut kultura orokorra, bai. Kultura orokorra ezinbestekoa da. Eta gero hori, jakin mina. Osa, nik uste jakin mina dala itzultzaile baten berez, fabrikatik ekarri behar duena. Jakin mina, gauza guzti buruz, jakin mina eta gero hori, batez ere, hori jabetzea zer ez duen ulertzen. Eta zerbait ikusten bali mau zentzuik ez duena, ez ezala esan, ez nuen ulertzen, baina hori jartzen du. Hori izaten duen itzultzailea, fuera. Bai, oza, gaizki ulertu baldin badezu, barkatuta dago. Ez dut ulertu baina itzuli dut, ez. Hori ez. Interpretatu imarezu, ondo gaizki. Zeure interpretazioak injongo zea. Bueno, segi, hola, ez dago... Bueno, metrikarena nik esan den, nik aukera hori egin dut, oain, gauza bat esango dizuet. Gehienak, Shakespearek gehien erabiltzen duena da, pentametro janbiko deitzen dena, lasai, hitza zea da, baina dia, bost oin metriko. Horrek esan nahi du, normalean, gero pixkat aldatzen da, baina normalean da, lehenengo silaba azentu gabe, bigarrena, osea, bikoitiak azentuarekin, eta hori, papa, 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 papa. Bai, erderazko endekasilaboaren parekoa da, amargarrenean azentua, eta hori. Eta normalean hori txuria, alegia errimari gabea. Bueno, badu zerikusia personajen karakterizazioakin, eta baita ere, eta espero dut entzuleentzat ala izatea antzerkia ematen danean, antzezleentzat lagungarria da. Metrika hori gogoratzeko, gizue denok ez, kantak hobeto gogoratzen dira. Bai ez, jabetuta ongo zeate. Orduan, bueno, metrika horrek pixka laguntzen du zera biten. 10 silaba inglesezkoak euskeraz ezin dira 10 silaba izan. Bueno, nik Shakespearen sonetoetan egin dut 11, baina, klaro, pazientzia hundiz. Hemen nik erabilietana da, horren ordez erabili dut, neurri klasikoak erabili dut, bersolaritzan ere erabiltzen dienak, bada 8-7, Etxeparek erabiltzen duena, oendik, lau iru, Amorizak bertsotan kantatzen zuena, gai horrek badu mamirik, baldin espanago gor. Zautze dezu edoinua. Badaude beste batzuk, euskeraz erabilitakoak, hoi dira 15. Ez dut aipatuko lotxatu ingo naizta porzentajea. Esan, eta 10-etik 15-era, baina errez ateratzen da. Eta bestea 8ko handiko neurria erabili dut. 5, 8. Osa, 18. Osa, 10 silaba, 11 silaba izaten direna, batzutan batez ere personaje nagusi, goiko, nobleak eta bar, saiatu naiz 8-7 horretan, eta besteak gehien bat serial. Beste neurri batzuk erabilitu, baina bereziki horiek. Neri iruditzen zait behar dela, Hamletekin ez nintzen kapaz izan. Baina saiatu nintzen deklamatorioa izan zedin. Nire ustez prosan jartzen balin bada, galtzen da kontu hori, hau ez da novela bat. Behar du olako doinu deklamatorio hori, pixkat. Bai, nahi bale zue operatan eta dagoen hori bezala. Pixkat impostazio txiki bat, bai, eta artifizioa dela sentitzea. Gero, aztu, baina artifizio hori. Eta uste dut, egiten dela, paradogikoa badirudi ere, entzulearen zate erresago izango dela. Ohituta dago, neurri horietan, eta pixka ritmo horrek laguntzen diola, espero dut. Ondo. Bueno, Bai, eman. Doinua eta deklamazioarekin antzespen egiten denean, zeuk egun barroko dozu makilarekin antzesleekin, ze hain zuzen nork irakurtzen duen, irakurriko du azentua, zuk era batera eukiduzuna buruan, era batera edo beste batera. Lasai. Ez sonetoetan bazan hori problema. Eta erabili dut, nire 11 silabako hori sonetoetan erabilietana, tarte batzutan. Baina, bueno, batetik, esan beharra dago, nik egin dut itzulpena, testuaren itzulpena.
gero montajea egiten dutenak zer utziko duten ez dakit. Bakizue oso modernoak direla antzerkigileak. Horren, auskalo, seguru, aldatuko dituztela, gauza pila bat, eta hola, baina, bueno, horrein da dago, nik emango diet moden plua, eta esango dieta izue, hau hola dago, nik kantatu nitzakeen hauek. Eta batzutan, justu idatzi ditut kantatuz. Errexagoa dalako. Oain, ritmo bat behar dute, eta azentua beti bukaeran dute. Horrez dago zerarik. Baina bertsoetan bezala, sortziko nagusian, azentua beti bukaeran doa, sortzikoa bukaeran eta bestian ere bai. Esatean Juan, makilik ez, azenari horik ez, gaur erabaki deugu ningo gehala, gu ere ikusi, eskatu dute ez, jendea parte hartu dezala, eta hori dana, eta gaina jaten eman behar omen dute, beraz, antzeslanera izango da, el no ba, gu ere juringo gea, ez? Ondo pasatzera. Dudaik ez. Ez diogu makilik emango Juani, ez. Habez afari merienda ematen duten, baina gaizki hasi dira. Esaten nahi dira, paperetan esaten nahi dira, oturuntzarekin hasten dela obra. Eta bukaeran da, oturuntza, ikusiko dugu. Ematen badin badigute hasiera, ez pare. Euskal Egokitzapen bat bada, eta hemen oturuntzak irauten du. Bai, hori esan behar da, montaje handia nahi dutela, Nola, ez dakite oraindik, montaje handia. Osea, jende pila basartuta, musikari, dantzari, parkean egingo da, Maria Cristina parkean egingo da, eta hori askotan egin da hau, basoan gertatzen da gehiena, eta bueno, baina, idazle baten novelatik pelikula egiten danean bezala, haizu, zu jakingo ezu, baina hori, hau sareratu ingo da. Justu euskeraren egunean, sareratuko da, bersio. Bueno, bai. Metrikaren inguruko galdera bat. Hasieratik erabaki zenun 15-8 horiek erabiltzea, edo arian erabaki zenun. Zeni lagintxoekin hasi nintzen, eta saiatu nintzen horiek errespetatzen, eta gero kontuatu nintzen igual konbenizala. Baina zuk ja hasieratik erabakita zenun? Ez nik enkargoa eman ziatenean, hartu nuen hasierakoa, kata gehiago behar nuen igual hasieratik, baina, bueno, behintzat ikusteko. Zer egin lehike, nik benuen bai eskoa eman ikusi arte, ia funtzionatzen zian neuri behintzat. Eta orduan egin nituen, justu lehenengo zerak, egin dituen horrela, 8-7 horretan da ematen du, bai, sinisten dut personaje hauek horrela hitz egin dezaketela. Takit, nik euskal literaturatik ezautzen ditudanak, erromantze zarrak, eta kantu eta zeratatik, esatu, ritmo hau ondo dijoakie, bestea prosan da, ez dakiz zer, bueno, borra zinintzan. Garbi neukana esan prosan ezin zala eman. Obra hau bereziki ezin zala eman, asko galtzen duela. Eta gero, Gidorrek esan duenetik, hala ere, esan nahi dut, antzesleak erabat errespetatzen ez badu ere, hori gertatzen da, batzutan irregulartasun batzuk badaude horietan, baina sumatzen da, bersifikatuta dagoela. Tirada horiek, tirada direla. Naiz gora beratxo batzuk egin, gutxi gora bera. Ez dagoaina azentua ez dago markatua, bertsoetan eta bezala. Ez dut uste problema hundirik izango ganik horrekin, printzipioz. Gaztelaniaz egin behar dutena ere bersifikatuta dago. Berso librea eta errima asonantea. Zailagoa da erderaz errimatzen. Baina, hola da. Seguru asko ez dira konturatu, hoi da beste bat. Zendezu, eta hemen ere ingleseko testuan, jendeak hartzen duenean, batzutan, herrimaik ez da hon, igual ez du ikusten zehatuta dagoela, neurtuta dagoela. Ez, gauskoa da, eta hori da. Eta hori izan ez pujanterena da, erderazko, gaztelaniazko itzulpena, eta hola egiten ari da, gutxi gora bera, horrela, ez da neurri finko bat, baina bai, sumatzen da, ez dela prosa. Bai. Bueno, hemen planoena azaldu dut, luze xamar behar bada, baina importantea zan gero gauzak ulertzeko. Kulturazko aldeak. Bueno, hori ikusten dezue, hori dira, Oberon eta Titania, Elfo eta Maitagarrien erreginak, eta daukaten hauzia
tartean dagoen horrengatik da. Da mutiko bat, Titaniak, Oberonek esaten dio lapurtu induela, umea, txikitan, Indiatik ikusten da, ez, itxura, ikusten da, ez? Eta hori, eta Oberoni ere gustatu zaio, eta nahi du bere segiziorako ekarri, orduan tirabira hori dute. Utzia zuneri, eta ez dakiz zer, ez nahi, eta hori da. Hori pixkat irudiaren gatik. Hemen kulturazko aldeena. Eta horre aipatu dut, berak egiten duela naste bat, Shakespearek, Atenasen gertatzen da, baina gero basoan dauden izaki horiek ingeles folklorekoak, zelte folklorekoak eta holakoak dira, ez da? Eta orduan, karo, erreferentzia orokorrak esate baterako Atenas, Ingalaterratik ikusita, omendik ikusita, distantzia bertsura, ez? Hor dago, beste mundu bada, orduan horrek ez du aparteko zerarik, alde hortatik, ez da? Ulertzen da, ez da? Ingeles batek sinistarazteko grekoak direla personajeak, edo euskaldun batek sinistarazteko grekoak direla. Hor, berdin gaude. Bestea datozenean, hori ez, puk bat, iratxo bada, maitagarriak zer dia, sexua dute, ez dute, Oberon zein da, bai, ez? Eta gero, gelditzen da, egokitzea, ez egokitzea. Esate bateko, zer deituko diogu, puk, zer da, iratxo orokorre bat, o galtxagorri, gure folklorekoak jarri, joko bera egiteko, edo, hangoa mantendu, beti, hauzioik. Eta horre ere, ez dago araurik. Da, zentzu pixkatekin jokatu, zer efektu lortu nahi da hemen, ikusi behar da, Shakespeare noski ez dala nastu, ez dituela sartu, basoko izaki horiek ez direla propio, ez daudela aterata greziarren zeretik, mitologiatik. Eta gero, arlote horiek inglesa dira peto-peto. Dana, izen eta izakera eta dana, hola da. Orduan, nazte hori, orduan hor dago hauzia, ulertzen da, ez da? Inglaterran baldin badago, hori naturala da, nazte hori bertako eta kanpokoa. Hemendik, Euskal Herritik, zatezura ere, distantzian dago, haien mantendu, hemengoa hartu, fiatu batzutan folklore, pentsatu, kontsolatzeko, Europan folklorea gutxi gora bera, bai, berdintxua dala eta ala da gauza askotan, egiten bide hibrido bat, dana probatu behar da, tanteatu in behar da, eta ikusi, joko ematen duen, o ez duen modu batera ematen gehiago, bestera baino. Eta, geben, arrunt bereziak eta folklorei dagozkionak hori jarri dut, baina eskenean hori da, izenena da bereziena, baina beste gauza batzuk ere, bai. Bide batez, gau hori, lehengoan, esan zan, gau hori, da, udako gaua, baina erudito diotenez, naste bat egiten du San Jan gaua, ekaineko solstizioa, eta maiatzeko zerak. Arbola jartzen dan, tantaia jartzen dan, zera hori. Bien arteko zera bat. Alegia naturarekiko zera hori egiten dan, ospakuntza hori egiten dan, horre ere naztu egiten ditu bilak. Badirudi garai horretan urte sasoi bakarra zala zama hori, eta orduan metzama esate zitzaiola hasierak horri, eta bai, nik irakurri dituten Folgerseko liburutegiko datutan da, esaten dute maiatzan kokatutako, badaudela referentzia batzuk, ez dela hainbeste San Juan egun horretarakoak baizik, eta maiatzako... Esplizitoa dira batzuk. Bai. Baina biak dute zentzu berdintzu, eta bai, sama hori udaberria, euskeraz ere udaberria, eta uda dira biak. Hala da, bai. Norbaitek hemen, barkatu Juan, hemen itzultzaile artean nola nagoen, referentzi bat eman nahi dizuet, nik apur bat Juaneko hain kontatu duen asunto honekin, arrunten izen hauek eta folkloretik ekarritako izen hauetan eta pixka jantzi nahi nuen ia euskarara gero Juanek nola ekarri zituen eta pixkator kulturako datuak eta ikusteko, topatu dut artikulu bat zarean dagoena oso aberatsa iruditu zaitena eta oso ona, Barros Otsoa
bere izena emakume bada, baina orain naiz gogoratzen nola duen izena, eta espainolez idatzita dago, eta da Los antroponimos de A Midsummer Night Dream. Eta norbaitek interesa balu, baina benetan gaina irakurterreza da, eta itzulpen begiradatik eginda dago, ez da jasotzen ditu apur bat, gaztelaniara ekarritako izen hoiek itzulpen desberdinetan nola jasoak izan diran. Eta orduan, ikusten badituzue, gero, Joanen itzulpena irakurtzeko sortea badukazue, konparatu ditzakezue eta ikusi dezakezue berak ze autu egin dituen, ez? Eta zerara, gaztelaniara ekarritako beste testu edo beste itzultzaile batzuk ze autu egin dituzten, eta daude desberditasun oso handiak, ez? Oso nabarmenak. Eta ikusten dituzu apur bat, Joanen autuak beste zen noren antza daukaten, berriz esatizuete, artikulua oso ona da, baina ez da bat ere eruditua, irakurtzeko oso erresa da. Eta oso aberatsa da konparatzea apur bat Joanen autuak zeintzuk izan diren, eta gero beste itzultzaile batzuk, beste hizkuntza batera ekarritakoak molako autuak. Eta Joanek esaten zituen gauzak, ez? Folklorearekin lotutako gauzak gailendu dituzten, edo gailendu dituzten beste, bai? Eta horren azalpen oso on bat ematen du. Eta, bai. Simpletu, gauza batzuk kendu, komplikatua dielako eta disimulatu eta betikoak. Eta horiek ekartzen ditu, emakume honek ekartzen ditu artikulora oso bata bestearen atzean, oso ulerterrezean eta oso polita da gero konporatzeko. Bai, bueno, justu horrengoan ja gauza xeagoetan sartzen gera, baina honelako testu zarrekin gertatzen da, hiztegi gora berak, hiztegi eta bestelakoak. Baina arkaismoak hemen kontuz ibili behar da. Bakizue, laguna izun edo hoiekin, fosami hoiekin, batzuta esatu baina izonek etzeukan orduan. Apartu kritiko handia dago, baina erabilin behar da. Esan kasartzeko, esate baterako, erderazko itzultzaile batek, egin duen moduan, pasatu dugun, jarrita daukagun pasarte horietako batean, agertzen da crab. Crab, ingles pixka badakizuenok, bakizu zer den normalean. Ez da karramarrua edo txangurrua. Bueno, azkenian txikioa ondia, ez da, txangurrua ere. Gaztute bereizte, lobster bezala, ez? Bueno, asko ikasteko daukate amerikanoak gastronomiaz. Eta, bueno, arkaismo horietan, eta hor topatzen duzu, eta hau da oso interesgarria ni beti esatetana itzultzaile bati barkatu behar etzaion kontu batena. Eaizea eta derrepente esaten du Robin horrek, egiten dituen geiztekiren artean, askotan gustatzen zaiola jartzea atxo batek ean behar duen, hor dauka, eil oitako bat, zerbeza edo, garagardo ontzeko potaje bat, eta barruan daukan, barruan bera egoten dala, mozorrotuta, zera roasted crab baliz bezala. Eta esatezu, hombre, jode, evidente, ez tezu iztegian begiratzen, esate du, karramarro erre bat, eta gero esatezu, ostia, tipo honek itxura hori ukiko du, iratxoak, eta zegiten du, karramarro erre batek, zera batean, garagardo batean, eta kau, azte zera begiratzen, edo beste hizkuntzetako zeretan, edo zera, desatezu, ostras, eskerrak, zagar bada, basa zagar bat, apple crab, nun bait, ez? Orduan, gero nola ematezu, baina gutxienez, enteatu, hori modan omen zegoen, gero, segitzen malima dezu dokumentazioan, hori modan zegoela, hori edatea. Baina, klaro, hori egiten bali maezu, eta erderazko itzulpenetako batean, kangrejo dago, eta hori gertatzen bali maezu, nuntzeun den hau itzultzen ari zinean. Ez da? Igual, surrealismo, ez? Olako, hori da, dana bitxikeri eta zera hori, eta, zentzulerraketak esan dugu, izjokoena, batzutan badau izjokoa, edo dago arlote horiek justu pedanterian hasten dienean, antzeko hitza, esaten dute, esan behar luketena, horiek konpensatzen, akizu, asmatu behar dezu, hori politena, hori da parte politena. Da, txiste hori nola egiten dezunzuk, euskerazko hitzekin zehatuz. Eta badago oso polita, eta hemen gehien ezautzen nautenak,
barreingo dute irakurtzen dutenean, ze arlote horiek egiten duten antzerkiaren sarreran, itzaurre luze bat egiten dute, ze oso kezkatuta daude, nahastuko ote dituzten, antzestuko dituzten personajeak eta berak. Eta orduan zatu, esplikatu behar, eta denbora guztiz, aizue lasai, lehoiaren egiten nahi naiz, baina ni naiz alako, Hori, bueno, itzaurre bat dago, eta gero itzaurre hori komentatuta dago, ze nobleak ikusten ari dira. Da gaina beren artez, ze kristo egiten dute hauek, hau antzestez, utzi ezu, borondate hona dute, eta hori ez da, itzaurre bat egiten du, eta itzaurre horretan, daukan testutik puntuazioa aldrebez deskodifikatzen du. Orduan, esan nahi duenaren kontrakoa esaten du, etengabe puntuan gelditu barrean segituz eta alderantziz. Orduan, puntuazioaren, misiolaria naizen aldetik oso ondo zegokidan eri. Horiek bai direla zailak itzultzen, nola egiten dezu, sintaxi desberdinean, joko bera eta hori. Baina, bizio hau daukagunok, zenbat eta desafio handiagoa, gehiago gozatzen dugu. Zenbat denbora pasatzen dugu nolako bakoitzarekin, esaterik ez dago. Ez hori bakarri, Juan, gero hori jendeari helarazteko ere zailtasunak egongo dira. Esan dizut gero, ahozkoan, ze, klaro, zuk zure komak, zure puntu komak jarriko dituzu guztiak, eta zentzu erabateko izango dute, paperean irakurriz, ondo estudiatuz. Eta gaizki irakurri behar du. A ber, etzaigu helduko. Gaizki irakurri behar du, eta gero, arlote gaizki itziten dutenian, igual pentsatuko dute itzultzaileak egin duela okerra. Hori, baina hortze dago, ez da, baina mantendin barezu. Bide batez esan nahi nuen, gaztelaniazko itzulpenetako batean, arlote hauek, jatorrizkoak diren baino askoz arloteago direla, ze denbora guztian hitz egiten dute beltzek baino andaluzago edo zerago. Denbora guztian nahi dira gaizki gramatika eta dana zehatzen. Hori normala da, lotuta dago gero aterako zaigun kontu batekin. Alegia, itzultzaileak ez du inoiz pentsatu behar genialegia denik bera. Agintzen duena autorea da. Ez du hobetu behar. Bai, hori da. Eta hemen dago, hiztegia aparatu kritiko hori izan dugu, eta beste hizkuntzetako itzulpenak erabili behar dira, kopidari gabe, batez ere, txarrenek ere asko laguntzen dute. Gutxien esateko, horre bestera jo, ez den nik hankasartuko. Zer goaz, luzegi? Bueno, zeiak eta laurden ditugu, ez dakik galderari bate dagoen. Ez que oain azten da zukaldia, baina bueno. Oain azten da zukaldea. Baina ez dago problemarik, hori ikusten dezue gaztaburua. Bai, galdera? Oso laburra dira hauek, eta batzuk atera dira. Hau zen prestaketa, nolabait esateko, hau itzultzen hasten dan eozeinek buruan euki behar duena. Hemen hainbeste gazte jendean artean da, gauza bat esan nahi nun. Animatzen zaituztet benetan testua berriz irakurtzera, ze testuak ematen du berrirakurketak egiteko begirada askotik. Bai berdin feminismoaren ikuspuntutik, identidade hibridajearen ikuspuntutik, geure kanonetatik ere begiratzeko aukera ematen duela testuak. Ez dela testu bat, hori da bere birtuterik nabarmenena, ez da? Shakespearena orokorrean eta testu honena bereziki, ez da? Ematen dituela berrirakurketa geure begietatik, berrirakurketa postmodernoetatik egiteko irakurketa aukerak ematen dituela. Baina benetan oso nabarmen, ez dakit nongo sakontasunetik, baizik eta aukera handiak ematen dituela, geure mundua ere begi hauetatik ikusteko, ez? Eta animatu nahi zaituztet irakurtzera joanen itzulpena, ze hortarako ematen du parada, ez? Euskerara ekarri digu, baina ekarri digu gaur egunera, eta hori, animatu nahi zintuztetela hortik. Bai, bestea beste oso interesgarria da hor ikusi dugun Elena hori, bikoterik gabe dagoen horren faseak ikustea. Gaitzetzita dago, hor dago, eta autoestima dauka Kristo bat eginda. Bestea da polita, bestea da jatorra, eta gizere akutsi diazu hori, eta gero kolpetik dana gauza guztiak buelta ematen dutenean, etortzen zaizkio bilak berarekin maite minduta. Eta orduan esaten du hau txantxa da, eta
Bizka, gora bera horiek, eta gero azkenean, txantxa horretan pentsatzen du, bere lagun Hermia horre beste neskak ere parte hartzen duela, eta bien artena aserretzen dira. Laginean jarri nizuen oitako bat, hori da, justu bilak, konturatzen danean, azkenean zertan da gure txikitatik lagunak izan gera gauza guztietan, eta nola zatoz hain horretara, eta fijatzen bazeate, ari dira, eztabaidan eta hori, baina momentu batean nola esateko etxi egiten du, Elena honek, eta derrepente etxitzen duenean da esate, bueno, juntzaitez aizi hartzera, errima desagertzen da. Osa, tirada berean. Ari da izketan, da arrimatuta dago, beti bien arteko harmonia hori dagolako, eta orduan, desharmonia kendu egiten ditu zerak. Esan nahi dut, gauza horiek ere oso neurtuta daudela. Bueno, labur, orduan, tontakeriatxo batzuk, oso errez. Errezetari badagoen, bai, badago errezeta, baina liburu bakoitzak berea. Lehen esan detana, eta baina bizitzan bezala, berandu emate izute. Oso garbi dago zein behar dan bizitzan, baina gutxi gora bera aztenzea hori ikusten, ja bizi izan dakoan. Baina hori da, esan edut, ez pentsa norbaitek esango izu, hau intzazu eta edo zer gauza itzuliko ezu, ez. Inbar dezu, esan zer da hau, benetan, ez dakiz zer, nire ganatzen dut, badaki zer egin nahi duen honek, eta horren arabera zentzua aplikatu. Hori. Bueno, gero jokaerak badaude, eta hori komentatu, eta askotan gertatu zaigu, beste itzultzaile batzukin itzien degunean, baten batek esaten zian, ez nik ititu 5 o 6 bertsio, lehenengo egiten den lehenbailen ja jarri euskeraz. Bakitan kasartze pilatzen goala, gero begiratzen dut, ia kotejatuta, gero begiratzen dut, nik esan, ni bigarren bultarako ja desfondatuta nago. Ia grazia guztia galdu du. Nik nire jokaera da, nire ustez, hasieran jokatzen da dena, arizeanean benetan testua hor dago hau konkistatuko dut, eta bestea bai, gero 5 eta 6 bertsioin behar dira, horrazteko. Lehenengoan egin ez tezuna, ez tezu gero egingo. Irutuko zaizu primeran egin da zegoela. Nola nekatuta zauden ja. Bueno, hori neria, baina bestelako jokaerak badaude. Eta hori, irizpidearena, gutxi gara belen esan duguna. Irizpidei badago, bai, baina lehen esan duguna. Irizpideak dira, hori, ze testu mota sortu nahi desun. Bai, eta hemen esate baterako, besteak beste, irizpide desberdinak erabiliko genituen, testua antzesteko baldin bada, edo besterik gabe irakurtzeko. Testu idatzi irakurtzen desunean, juntzaitezke atzera, konprobatuta hori, baina hone uki behar du. Hau zan, esateko, ez dago orduan, ez dago zeri heldurik. Ez. Gero, normalean ja, desesperatzen geranean, itxura zientifikoa duten gauzekin, sena ateratzen dugu. Hori zenez, eta sena eta jau. Zena zer dan, hori ere frogatutakoan, esan diteke, zenez egin da dago, baina ezin diozu norbeti, erabilizazu zena, hemen dago, zenbat behar da, kilo terdi? Zentzua da. Trontzo bat. Bai, azkenean hori da, azkenean da, hau zenezkoa da, sentitzen du azkenean publikoak. Hartzen duena, bai, honek euskera itxura du. Esate baterako, edo kontatzen du historia bat, azkenean inori etzaio inporta azkenean euskerazko testu hau orokorra da. Euskerazko testu bat irakurtzen duenean, etzaio inori inporta zertzen jatorrizkoa. Ez balin bada jatorrizkoan zegoena ere, ondo funtsatzen balin badu, neregatik ondo. Dan azuk asmatu balin badezu, zuk ipui bat itzutzen dezu, eta dana aldatzen dezu, baina zoragarria da ipuia, ole. Gutxienez, zentzu auki dezala. Eta ez denbora guztian, baina ez da ulertzen, hori ezin, ez. Euskarazko testua gara dezu, eta orduan, hori. Eta gero, hori, horrek ez daukala, eta hau, galdetu dit, gaina Maialenek hau pizkat, etzako itzulpena, eta
itzulpen literarioa hori da. Eskizofreniko kontrolatua ikusten da ja barrutik ere, nahiko oksimorona dela, ez da? Baina bai, da oso simpleki izaten da, eta honek ere balio du itzulpen guztietarako. Euki behar dezu, denbora guztian itzulgaia, itzultzera izan testu hori presente, eta denbora guztian ahaztuta. Euki behar dezu, arek agintzen du, han dioena, alegia, esan nahi duena, euki behar dezu beti, baina ez dezu ikusi behar testua nola inda dagoen, nola formulatuta dagoen. Beti presente, baina beti ahaztuta, arek ez dizu eginduko nola adiraziko duzun hori beste hizkuntzan. Eta hori trantzea da. Ondo egiteko trantze hortan sartu behar da. Alegia, sentitzen dut, hau ez esan kanpotik inori, baina hau itzultzera izanean Shakespeare izan behar dizu. Shakespeare izan behar dizu hori esaten ari dena. Eta orduan, hori. Eta gero, kontuan hartu, Shakespeare horrek euskaraz ikasi duela derrepente, eta hori baina bada, nola gaita esateko, bi hori. Normalean, hasten danean, norbait itzulpenak egiten eta hori, nahiko zama eukitzen du xehetasunekin. Xehetasunak, kontuan hartu, xehetasunak dira osotasun baten xehetasunak. Eta hemen esan du, ez, zer da hau, zertarako da, zer lortu nahi dut, zer da importantea, informazioa, efektua, eta gero horretan, xehetasunak, xehetasun hori ez teman, igual konpentsatu dezaket beste zerbaitekin. Normalean, itura da, hemen dator testua, lehenengo hitza nola itzultzen da? Ez da hori. Hitzak ez dira existitzen horrela, eta itzultzea ez da hitzak trukatzea. San Jeronimorekin bukatu beharko dugu, San Jeronimok esan zuen, eta aspalditxo da, latinez esan zuen, baina ez hitzez hitz, zentzu baizik. Hori, ez da, zentzu espada, esan nahi, zentzu hitza hundi xamarra da, eta hori. Eta, hau da, Puck Robin, eta hemen, bi gauza daude, hurbil urrun hori, horreati da. Itzultzen nahi zeran horren xehetasunetatik, hurbilibilita ondo funtzionatzen baldin badu, testuak, beste hizkuntzan, segi. Oain, espalin badu funtzionatzen, behar dan bezain urrun joan beharko duzu, eta beste zerbait esan beharko duzu, beste zerbait kontrolatuta, horrek adirazten duela hori, naiz formaz, ez izan gauza bera. Lehen esan degun hori, llamamean tuteame. Hori da, hurbilurrun joko hori. Hori ere ematen du, formulatzen da, askotean formulatu dugu, eta ematen joño, badaukat azkenan irizpide edo arau bat. Gertatzen dena da, inok ez dizula esango, noiz jun behar dezun, eta zenbateraino urrun. Baina hori da, kudeatu behar dena. Nola kudeatzen da hori? Zentzuari begiratuta. Zentzua, esan nahia, eta zentzu zen edo dana dalako hori. Eta bestea jarri dut hor kontuz, begiratu nola begiratzen dizuen, Robinek, kontuz genialtasunarekin. Eta propio jarrita hor genialtasuna jarrita dagoen lekuan. Behar bada beherago ere jarri zitekeen. Buruak konpentsatu behar du, alegia, autokritikak, gero irakurleak noski urrutia gote ikusiko, eta gutxio justifikatuko dizu, kontrolatu benetan aurretik egin da zeneukan hori, benetan gauza geniala zan, eta normalean ez da izango, eta begiratu hobeto eman litekeen, edo hori, urrun batzuko hain pentsatzen dute azken bolaran, euskarazko itzulpen pragmatikoetan ere, ja demostratuta daukatela itzulpena ona dela, asko urrundu direlako. Agua potable, edan lasai.
Ya está. Ikusten da, naizela ni erderaren morroi. Bueno, ez, pekatuak bi aldetara inditezke, urrunegi joategatik ere bai, eta hori. Eta horregatik, nik neuk bintzat, hau da, zurea da testu itzulia, beste eskizofrenia hau, zurea da testua, baina gileak gaintzen du. Eta horregatik, nik hau beti oso gomendagarria iruditzen zait, eta beti bukatzen dut horrekin, azken orrastu estetikoa. Alegia, kendu zure genialtasun izugarri horiek, jatorrizkoan espalin baude garbi horrela direla. Oso polita da, baina gordezazu beste baterako. Espalin badago benetan justifikatua, eta pizkaz zeure buruaz gustatuta, egiten dituzun gehiagikeria horiek, gero esan, normaltxoago eman da, hurbilago dago jatorrizkoak, esan nahi duenetik eta dionetik. Hori, eta bueno, azkenean, animoak emanaz bukatu nahi dut. Nik norbaitek kontra egin dezaion, eskatuz bukatu nahi dut, ino bestio kontra egin behar, lehenbizi irakurri. Ez baina batzu saiatu dira, pixkat itzultzen, igual zerbaitetan kontra egingo dizute, edo ez, gustatuko litzaidake norbaitek. Zuk ere, ez tezu ikusita. Nik ez ondo bidatu. Nik beste galdera bat igazte... Irakurri zatzu. Segi itzultzen buru belarri. Joan musikazalea da, ez? Badirudi dana literatura dela eta dana itzulpena eta hori dana, baina musikazale amorratua da, bera. Eta beste saltza batzutan badabil, Shakespeare saltzatan badabil, ez? Beste sukalde batzuetan, ez zailik, ez? Galdera bat bakarrik. Shakespeare zer da egokiago edo atseginago edo gustukoago? Antzesteko, ala kantatzeko, o jendeak kantatzen jartzeko. Zure soneto zoragarri horiek kantatzen. Baina hori paraleloa da, uste dut nahiko esplaiatu naizela honekin. Ez, Shakespearen soneto guztien itzulpena aterako da Leicester, aterako da osorik iruzkinekin, soneto bakoitzaren ondoan iruzkin bat, irudi zoragarriekin, 60 irudi zeranak, Koldobika Jauregirenak, zoragarriak, portada erearena, errezitatua, 140 personak errezitatua, ezagun eta ez ezagunak, CD batean, nik errezitatuak danak, gero beste batzuk musika moldaeratxo batekin, eta 11 horietatik kanta bihurtuta. Kanta, bueno, Petik ja grabatu du, eta Inaute Elorrieta, kantatuko besten bat, Olas Pratek, Mikel Urdangarinek, eta... Kantatzeko beraz. Osea, horre ere bizi arazi nahi dugu zerbait. Bale. Bata galderarik, osnarketarik, iradokizunik, Larraitz, azken hitz bat, Maialen? Bueno, azterketa esan dugu. Hori da, azterketa da, begiratu ondo, eta asmatu behar dezue zein dan aktorea. Interpretatu? Ez, tontakeriatxo bada, James Cagney da. Historiko hori. Bueno. Gauzatxo bat. Jarriko dugu sarean, ez, bukatu da, lasai. Gaula bukatu da. Ez, jarriko dugu, jarri nituen horiek, norberak, ariketa egiteko edo hori, jarriko dugu, bintzat lagin horien nere itzulpena, jarriko dugu lehen segun lekuan, norbaitek ikusi nahi bali madu, ariketa etxoa egin nahi bali madu, bera, konprobatzeko aldea edo zera. Eta bestela, bakit etxeatela lasai biziko, baina itxoin beharko dezu abenduaren 3 arte, obra osorik eukitzeko euskeraz, sarian. Bien bitartean, etorri zareten guztioi, ikasle, irakasle, deizieko lagunei, eta nola ez, mai honetan eseri diren Larraitz, Juan eta Maialeni, mila esker, bihotzez, eta laster arte. Gehiago ere ingo ditugu, itzul sukalde gehiago ingo ditugu, urrengoa urriaren 30 izango da, Donostian, inork interesik balu. Mila esker.